Ikusentzuleak, kaixo eta ongi etorri, Harira elkarrizketak saioa duzue hau, eta Gipuzkoari buruz gure lurraldeari eragiten dioten askotariko gaiei buruz ariko gara gaurkoan. 2019an abiatutako legealdia, azken ikasturtean murgilduta dago, eta orain artekoak emandakoaz jardungo dugu EH Bilduk Gipuzkoako batzar nagusietan duen ordezkariarekin, Juan Carlos Izagirre, kaixo ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko. Hiru urteotan egin dakuetatik zer nabarmenduko zenuke eta alderantziz ze arantza geratzen zaizue? Nik uste hiru urte hauek gogorrak izan diela denontzako, baita ere batzar nagusietan edo diputazioa gobernatzen dutenentzako. Gogoratu pandemia pasa berri daukagula, orain Ukrainiako gerra daukagula gainean, horren ondorioak latzak izan direla eta izaten ari direla. Eta nik uste hasiera-hasieratik saiatu gehala, honi aurre egiteko, gure ekarpenak egiten, eta proposamen jarraitu bat izan da, elkarrekin hemendik ateratzeko nola aztertu begiratzea gobernuarekin. Gure sorpresa izan dela, ez dala egon borondaterik, foru gobernuaren aldetik, elkarrekin gauzak egiteko, eta orain arte egindako neurri asko eta asko, batzuk behar-beharrezkoak ze larria zian momentuetan, erabakiak hartu behar dira, azkar eta dekretazoen bidez, eta onartzen dugu hori, baina ez da inongo aldaketa estrukturalik hartu. Eta nik uste zehozer ikasi baldin badeu, hiru urte hauetan, eta aldarrikapen bat entzun baldin badeu kalean izan dela, gauza beste modu batean behar deula, indartu behar ditugula gauza batzuk, norabideak aldatu behar ditugula, eta horrek eskatzen dula aldaketa estruktural batzuk egitea. Eta alde hortatik, faltan bota du diputazioak horrelakoik ez egitea. Eta ez da broma, guk esaten dugu, orain gertatuana ez dala motibo bakarra orain gauden bezala egoteko, ze juten bagea pixkatatzea, ikusten dugu tendentzi badagola azkeneko urtetan, bai krisi ekonomiko bat abestinatzetik utzi dituen eragin negatiboak lurraldean, eta datu batzuk ematatik, 14.000 langile utzi behar izan dute industria sektorea, 2008-tik 2019, edo azkeneko lau urtetan, 200 aktibitate ekonomiko itxidia Gipuzkoan, 600 enpresa dira, eta sortzen ari dan lana, da lan oso prekarioa. Da lana sortu bai, baina askotan langile pobreak sortzen ditugu. Eta pobrezia ere areagotu inda gure lurraldean azkeneko urtetan. Eta berriz diot, ez da azkeneko urtetan gertatutakoen gatik, baita ere, baina batez ere hauek agerian utzi dute tendentzi bat. Eta nik uste faltan bota deuna, izan dela neurri estruktural batzuk berriak hartzea norabide aldatzeko. Adibidez? Nik uste diputazioai dagokien gaietan, bai zaintzan, bai fiskalidadian, bai ingurumenean, neurriak potente hartu behar dira, pentsatzeko itzingo deula honetaz, baina zaintzan adibidez beharra gehota ondik jago izangoa, datuak ikaragarria dira, eta ez dugu aldaketa bat egiten. Egia da datosten hilabete urteetan, bai gai hauek eta bai transizio energetikoa, eta guen nik ere digitala, bultzada ondila beharko dutela, eta hau edanak egiteko, diru gehiago beharko dugula, eta gure sistema fiskala ez da injustua, ez da inprogresibua, eta horre ere beste lekuetan ez da behatzen nahi dian bezala, hemen ere ez da bai datu eta implantatu behar dira, erreforma batzuk, diru gehiago ukitzeko, aurre egin ahal izateko, ditugun erronka nagusi hauei. Eta zuek zen aurre proposatzen duzu ezentzu horretan, fiskalitateari dagokionean, zer aldatu beharko litzateke gaur egungo sistematik? Bai, ni uste fiskalitatean, ni uste danok aldarrikatzen dugula, sistema justuagoat izatea eta progresiboagoat izatea. Ni uste behar-beharrezkoa da ulertzea, zerbitzu on batzuk eta kalitatezkoak emateko, dirua, ekarpenak egin behar diela denon artean, eta gehiago dutena, gehiago egin behar dutela. Nik uste oso entzuna dela azkeneko hilabete urtauetan, bai estatuan, bai Europan, bai munduan, eta inkluso, orain dela biru egun, laun batien uste,
Alderdi Sozialistaren Gipuzkoako arduradunak, Asensio Jaunak, esan zuen aldaketa sakonak behar diela fiskalitatean, ba, garai berria dielako eta badalako garaia. Gure orokorrian neurri proposatzen ditugunak, nire uste oso konpartitua diala momentu honetan, eta da, badago jende gutxi bat, asko daukana, eta milioiak esaten ditugunak, eta momentu honetan krisi guzti pasata geho, oraindik milionarioagoak dienak, eta bere ekarpena ba, ez da neurri hortan ematen, nire uste tor, egin behar dara zeo zer. Badaude, enpresa batzuk, milioiak eta milioiak irabazten dituztenak, eta momentu honetan, enpresa horietako batzuk, ba, ez du aportatzen uneko amarra ere, irabaziaren uneko amarra, eta eusen langileak, ba, aportatzen nahi geha, zifrak asko ze altuagoak, eta tipo marginala inkluso uneko 49 daño, jotzen da, soldatapeko langileen artean, ez? Eta geho badaude beste neurri batzuk, ba, afektatzen diena asko, oso gutxi irabazten dutenei, soldatapeko gutxien irabazten dutenei, eta nik uste tor badaudela kenkari batzuk eta ba, rebeitzatu beharra, ba, bueno, hauiek ere, ba, nola baite, onura hori eukidezateen egiten dianean deklarazioak urtekuak. Konpartitua da, iritsi hau, eta uste Gipuzkoa idala atzeran gelditzen, eta momentu batian, heldu beharreko gaia dala, eta ez dugu ulertzen zeatik ez da egin dagoeneko, edo zeatik olako errezeloak gai honi heltzeko, justua denean, behar danean, eta esango nuke Europa guztien eta mundu guztian, mai gainean dagoenean gai hau. Horra adibidez ez da, ba, zeuk esan duzu, pandemia batetik gatozela kontuan izanik, egungo egoera zein den ikusirik, zerga iruzurrari aurregitea helburu duen ticket bai sistema ere poliki-poliki indarrean jartzen ari dela kontuan izan da, bada komertzio, ostalaritzako establezimendu, edo negozio txikietan oroar aldundia gogorregi jokatzen ari ote denaren sentsazioa duenik. Bat egiten duzue? Horrekin? Batzutan, igual, proposatzen dana ez tala intxarra, baina ez tala matzen egiteko moduetan. Tiket bai, ejemplo bat izan daiteke, oso ona, zen nik uste tiket bai tresna ona dala, nik uste gaina onartzen duela jende guztiak, baita ere komerzianteak eta bueno, negozioa ituztenak eta autonomoek, baina bai eskatzen dutela ez egitea azkarregi, ez suposatzea krisi garai batian beste arazo bat, eta ez erakartzea ondorio bezala, ba, enpresa txiki asko, edo taberna asko, edo denda asko, ba, istea, ba, beste arazo ba bezalako bizidutelako, eta jubilazioa horregon da, ba, persena botatzea, ez. Hor nik uste, moduak ere importantea dela. Eta hor pixkar faiatu inda. Hor nik uste, tike bai, ejemplo bezala, da neurri bat hartu beharrekoa, beste neurri askokin, zate, iruzurra tiket bai enbitartez bai, baina iruzurra askotan iten da oso mai altuetan, eta hor ere jarri berdia baliabideak, bai personala, bai beste lakuak, lortzeko, ba, gutxinez, Europan duten bataz besteko baliabideak, ba, hoiei ere aurre egiteko. No, tiket bai, baina adostuz eta negoziatuz geho manejatu behar dutenekin. Enpresetara etorrita, ba, energiaren prezio igoerak eta inflazioak eraginda nagusiki, ba, hauek ere kezka handia dute, ez da, kostuen bilakaerarekin. Zentzu horretan eta batorren ari aurre egiten laguntzeko, zein da erakunde publikoen egin beharra? Enpresak eta familia guztik eta dano guztik, guztiok sufritzen nahi geha egoera bat espero ez genuna, baino agian aurre ikusi zitekena. Ni uste energiaren gaian ikusten genula aspalditik, ba zegoela ikusita, aurre ikusita, momentu batian erregai fosilak ba utzin beharko ziala, klima krisi handia dago, eta gaina energia krisia dago. Erregai fosila utzi behar bali maitugu, kontaminatzen dutelako eta bukatzen nahi dialako, eta horrelako dependentzia balima daukau, hau dago konsumitzen dugu energiaren 1.5-8 beste ikesta hemen ekoiztutakoa,
eta gainea energia erainkortasun maksimo batekin erabiltzeko espadauneko baliabide jartzen, ba goaz ekatombe batea, ez? Eta ni gustatzen neurriak hartu behar diela maila guztietan. Eta hartu beharreko neurri horiek ni uste datostela batez ere energia berriztagarriak bultzatuz, hemen ekoiztu energia menpekotasuna gutxitzeko eta hau edanak egiteko, ba dirua instituzioek jarri beharko dute. Jarri beharko dute laguntzeko familia askoi eta laguntzeko enpresei. Eta esaten deunean enpresak momentu txar batean daudela, krisia gogor joduelako, ba nik uste forzatu o sentatu behar deula gure laguntza, ba precisamente transizio energetiko eta hondik digitalean badaude batzuk behar dutenak. Gero dago I+D+I askotan aipatzen dana, ni uste ikerketetan eta garapenean inbertitu inberdala, esaten zaigu batzutan asko inbertitzen dala konpatuta beste autonomia batzukin estatuan, baina oso gutxi inbertitze dugu konpatuta Europarekin. Ta ni uste horre apustu bat inberdala, etorkizunean izangolako sektore ezinbestekoa, eta Europan bataz besteko uneko irua barne produktu gordinarena gastatzen bali madauntan, ba horrea igo behar dugu poliki poliki. Tira esan dugu, ez da enpresak kezkatuta, herritarrak ere kezkatuta, zentzu horretan ba Gipuzkoako udalen finantzaketarako ba iturri nagusia den udalen finantzaketarako foru funtsak 587 milioi euroko zuzkidura izango du 2022an, aurre ikusitakoa baino gehiago, eta ondorioz ba udalek krisiari aurre egiteko ba baliabide gehiago izango dituztela esan du Ogasun eta Finantzetako foru diputatu Jokin Peronak, hori positiboa da. Bai, gota gillo euki, udalek edo instituzioek orokorrian, ba, geota zerbitzu hobeak eskintzeko aukera izango dugu. Badau hemen gauzatxo bat esateko, euneko amar, aurre ikusitako baino euneko amar gehiago bilduko da bi urtetan, aurre ikusten da, urte honen amaiera eta 2023an, eta funtzori gizindukoa euneko 7an, hor badago desfase txiki bat, eta dutze zaigu gehiago bildu balima da, banatzeko garaian ere udalek portzentai hortan inberko luketela gora. Egia da udalek garantzi izugarria dutela guretzat, azken finean herritarrak ba udalea juten geha, udaletxa juten geha, arazo bat daukagunean, hoi da gertuen daukagu administrazioa, indartu egin behar dira, eta funtzauek, ezinbestekoa dira, bere aurrekontuak osatzeko garaian. Inkluso, eunen batian, agian plantatu beharkoa, ba, portzentai horiek ez dian pixkat igo beharko, udalak pixkat indartzeko. Baina oraingoz, notizi ona da, baina pentsatzen dugu, esplikazioa behar dula, abertzatik ez dan, gehiago hilotzen. Eta gaur gertatua pandemian beste gauza bat, konpartitzen ez duguna, eta da erabakiatzuk hartu diala funtzoi jeisteko, aurre ikuste zialako, bilduko zienak gutxiago izango ziela, baina hindu diputazioak inorekin konsultatu gabe. Eta gu gusten dugu, krisi garrai batean erakutsi behar dela gaitasuna elkarrekin gauzak egiteko. Eta kasu honetan, udalekin etzan hitz egin, eta hitz egin behar zan, zatik aurre ikuste zan hori, nola egin aurre hori, urte batean jetxi behar zian aurre ikusitako berakada horiek, edo bi hiru urtetan, edo geho, etzenian izan berakada inbestenekua, ba nola bueltatu hoi berriz ere udalei. Hor, uste, elkarlana hori askotan aipatzen dana, ba eskaxa gelitzen dela batzutan gauzak egiterako momentuan. Zer berdintasun ikusten dituzu EH Bilduk eta EAJak kudeatzen dituzten alkatetzen edo udalen artean? Ba, nik uste, oinarrizukua hoixe dela. Nik uste, eozen gobernuak eduki beharko lukela helburu eta oinarri bezala eragileekin, gainontzeko alderdi politikoekin, herritarrekin lan egitea, eztabaidatzea eta erabakiak elkarrekin hartzea. Eta nik uste hor egia dela, segun zeine gobernatzen duen, ba diferentziak oso handia diala. Guk batzar nagusitan ikusten ari gea, astero-astero zenbat proposamenak egiten ditugun arlo guztietan, pandemiak zen nolako esfortzu egin genitun, ba gure ekarpenak, ba kontutan
hartu bueno, hartzeko edo gobernuak eragileekin hitzeindakoak eta geo horrek ezukitzia isla hartzen zian erabakian, ba erabakietan oso frustrantea da. Hoi ez da elkarlan bat egitea. Ni uste TH Bildu gobernatzen duen herrietan estiloa bestelakoa dala. Hemen gaude orain eta nik uste hemen ba ejemplo bezala ba Oñatin egin duten izena Onaro telekomunikazio publikoaren proiektua badala ejemplo bat eragileekin eta landutakoa edo Bergaran egin dute energia Bergara 2030 ustet bizi energia proiektua deitzen diotela elkarrekin indako proiektua dia eragileekin, gainontzeko partido politikoekin, inkluso aurrekontu asko, udal askotan EH Bildu gobernatzen dituenak, ba esfortzu izugarria izaten da oposizioarekin, ba elkarrekin atal izateko edo gutxienez kontrako bozkak ez eukitzeko, ba Bergaran adibidez 2022an ez zuen kontrako bozkik izan, ba landu iten dalako eta esfortzu egiten dalako elkarrekin ba lan egin eta adostasuna bilatzeko. Energia trantsizioa ez da ari gara aipatzen behin eta berriz, berriztagarrien bidez egin behar dela diozue, baina garrantzitsua dela egiteko modua bera ere. Eta zentzu horretan elementu berritzaileak ikusi dizkiozue Statkraften proposamenari. Gogoratuko dugu bi parke eoliko eraikitzeko proposamena edo bueno, proiektu aurkeztu diola, ez da enpresa norvegiarrak Eusko Jaurlaritzari, Urola erdialdean bat, Araba eta Gipuzkoa bitartean bestea, Eskoriatza eta Aramaio artean, zeintzu dira elementu berritzaile horiek eta zergaitik bai Statkraften proiektuak eta ez beste batzuk. Zergaitik bai aztertu eta mai gainen jarri. Bani ustet proposamenak hortako daudelako mai gainen jarri eta herritarrekin konpartitzeko eta eztabaidatzeko. Lehen esan deun esan dudan bezala, garbi dago, dano konpartitzen dugu, erregai fosilen aroa bukatzen ari dala, eta gure dependentzi energetikoa, ba, murriztu inbehar deula, bai ala bai, eta gaur ikusi dugu, gaur egun hauetan, o azte hauetan ikusten egia, ze arazo sortzen ditu, menpekotasun horrek, eta ze eragin negatiboa kliman eta munduan azken finean duen, ba, erregai fosilak erabiltzea. Orrun, energi berriztigarriak erabili behar dira, eta hemen produzitu behar dugu. Hau egiteko garaia, ni uste, importantea da plan bat eukitzea. Ez dago plan bat, ez talako egin plan bat. Batzan nagusietan adibidez, bai onartu zala, gure proposamen bat, ba, ze behar energetikoa dauden Gipuzkoan, ba, aztertzeko, baina plan orokor bat ez daukau EAen, eta bitartean egila da, gainean daukaun krisiarekin, erabakiatzu hartu behar diela. Baina hori bai, beti ondo aztertuz ze eraginak izango ditun osotasunean, bai ingurumenean, eta bai ekonomikoki, eta arlo guztietan. Eta ni uste, proposamen batzuk iristen dienean, bai interesenteak egite zaizkigu, bai baitu elako, bere gauza berriak. Eta ni uste bata dala, bertan produzitzena energia bertako entzako izango dala, bigarrena oso importantea kudeaketa nola baite komunitarioa planteatzen dalako eta hoi oso importantea da. Oso importantea ere gardentasuna. Nik uste edozein proiektu dago nian horlako gardentasunakin azaltzea importantea dela eta alde hortatik ba, ikusi dugu Azpeitian nola indian herri batzarrak eta nola jendea aukera izan duen zuzenian bai alkatearekin eta bai enpresa horrekin ba eztabaidatzeko ze proiektu izan, ze alde onak eta txarra ditun. Momentu honetan azterketa horiek egiten nahi dira eta azken finean ustet hemen hitz egiten deuna dala proiektu bat ba demokratizatu eta sozializatu. Herritarrak sentitu izatera bere proiektua dala, beraientzako dala eta kontrola beraiena dala. Eta nik uste, hoi, mai gainean jartzea, obligazioa dala, eosein agintariena. Gipuzkoako mendiak asketaldetik diote, proiektu eolikoen lehentasuna ez dela Gipuzkoaren ongizatea bermatzea, eta mendiak industrializatzeko asmotzat jotzen dituzte. Kezka sortzen dizue horrek? Ba, noski, eta nik uste, behen iritzia kontutan hartu beharra dagola, eta iten dian azterketetan, eta iten dian eztabaidetan, behar parte hartu behar dutela, eta denon artean erabaki behar deula
ze nolako proiektuak inbehar duten atzea eta zen proiektuak inbehar duten aurrea. Baina egila da, proiektuak jarri inbehar diala eta proiektu nobedazoak nienian, gauza berriak ekartzen dituzten nian, magui oso interesantia dituz ego. Trantzizio ekologikoari behar bezala eusteko, garraio publikoko zerbitzua, kobetzea eta merkatzea gakoa dela diozue, erabiltzaileko puru handitu dadin, zentzu horretan 150 arteko deskontuak indarrean daude garraio publikoan. Zer gehiago uste duzue behar lukela Gipuzkoak garraio sistema publikoa indartzeko? Importantea dela, itziten deunien eusen gaietaz, lehen hori gertatua beste gai batekin, ekonomia nola dagoen, industria laundu, importantea dela diagnostiko egoki bat egitea. Eta kontutan hartu behar dugu, garraio publikoa bereak ada ondile izan dula, baina ez azkeneko urtetan, osea, atzeti datorrela, lurralde guztian. Eta hor, dato batzu baitut, eta oso kezkagarria dira, zatik, 2003-tik 2021-era, zaiten nahi geha, pandemia baino lehenago, 2 milioi erabiltzaile galdu zitun lurralde busek, Gipuzkoa guztian. Eta 2019-an, 75 milioi bidai inbazian, 2021-an, 48 zian, oza, 17 milioi bidai gutxiago. Horren garbi dago, erakarri beharrean bidaiariak, usatu ingenitula, azkeneko 10 urtetan. Eta nik uste, politika aldaketa bat, exigitzen dula honek, erakargarriagoa egiteko eta erabiltzaile gehiago lortzeko. Egia da, deskontuak eta dela aukera bat, Espainitik ekarri dituztenak koiunturala dira, guk uste dugu hor planteatzen dian deskontuak eta finkatu behar ditugula, betiak utzi behar ditugula, gogoratu behar dugu mugi txartelaren bidez aukera ditugula, eta planteatzen dian proposamenak EH Bilduti, hildo hortate dihoaztela, 12 urte arte doakoak izatea, hor tarte gehiago izatea, segun ze bidai egiten dituzun, deskontuak handiagoak izateko, transborduak doain, eta hori dana. Ni ustez importantea dela konturatzea beherakada handia izan dela, eta erabiltzaileak erakartzeko politika tentagarria jarri, eta hortarako apustua sendo bat egin. Bidesariei dagokienean, bidegiren tarifak KPI-aren arabera ez garestitzea eskatu duzue, esate baterako Beasain Bergara autobidea erabiltzen duten ibilgailu arinek, 420 € ordaindu behar dituzte urtean gaur-gaurkoz. Ibilgailu astunei dagokienean, zer proposatzen duzue sektorea babesteko? Claro, erresa da, aplikatzea, horrelako igoerak, korratu beharrezunean eta ego soldatak ordaintzeakuan, esatea 1-2 konformatu beharrezula, ez? Orduan, olako igoerak, horrelako krisi batean, ez ditugu onartzen, ez? Nik uste, bidezariarena, garbi daukagula, mantentzeko bideoiek importantea dela diru iturri hori, baino diferentzia handi bat daukau foru gobernuarekin. Guk usten dugu, hortik ateatzen dirua, behar duela ez bakarrik hortarako, baizik eta baita ere beste gauza batzuetarako. Tartean, garraio publikoa sustatzeko, lehen hitz egiten genuna. Eta egia da, Europak ematen dizkigula aukerak, hortik jasotzen dian diruak, bideatzeko ere garraiolariei eta laguntzeko. Eta garraiolariak, sektore horrek asko sufritzen nahi da, sektore hori, asko sufritzen nahi da, arazo asko ditu, hau bat da, baina beste asko baditu. Eta nik uste astutze zaizkigula, eta da sektore bat oinarrizkoa gure jendartean. Nik uste laguntza berezia behar dituztela krisi bat sufritzen nahi dialako, eta lehortatik EH Bildu proposamenak batzan nagusitan bata bestin atzetik egin ditu. Bere kamioiak eta hobetzeko bere mantenimentuan laguntzeko obari fiskalak egiteko edo erregaiak eta erosteko, edo egin behar baldima da eta egin beharko dian transizioak ere, hortan laguntzeko ere. Ni uste, importantea da sektore hori, ez da lan mugatzen behar azoa bidezariei, eta desde logo bidezaietik ateatzen dien diruak, gastatu behar diela, ez bakarrik mantenimentuan, baizik eta baita ere, besteen artean, garraio publikoa sustatzeko.
Turismoari buruz, Juan Carlos, turismo tasa non, nola eta hortik ateratako dirua zertara bideratzeko? Turismoa, bueno, eragina ezberdina daka, ba, eskualdeetan eta hiriburuan, ez duzu ikusi bat eta bestea, baina gila turismoarekin osnarketa sakon bat inbiarra dago, azteko turistei ze eskeni nahi diogun, ni uste tor badaukagula zer osnartu, ni uste turistei eskeni bertzaioela herri honek ditun ezaugarri bereziak, gure kultura, gure historia, gure ohitura, gure antolaketak, gure hizkuntza, erakutsi behar dizkiogu, hoi egin erakargarri, eta geho ni uste importantea dela jasangarria izatea. Eta oso oso importantea da turismoari buruz zeozen erabaki hartu aurretik, kontutan hartu ze onurak edo ze kalteak sortu daitezken eta hori ere eztabaidatzea. Sektorearekin eta herritarrekin, ze askotan herritarra dira kaltetua sentitzen dianak. Hoi ez da horrela egiten batez ere leku konkretu batzutan eta Donostia aipatukoet, baino orain berra dago eta egia da tasa turistikotaz asko hitz egiten dela, baino da puzle guzti honetan beste pieza bat. Gure ustez beharrezkoa, ze azken finean hor sortzen dian hainbat zerbitzu beharren o zerbitzu batzuk handitu beharrak eta ba turismo zifrak handia dianean, ba noite hori ordaintzeko ba baliogarriak izan daitezke. Gaina da erraminta bat ez dela obligatorio aplikatzea, osea ge udal bakoitzak erabakitzen du aplikatu edo ez aplikatu, baina ni uste arautu behar dela eta gaina ez da zer nobedosoa. Ni uste danok ibiltze gea, eta honea, eta ni uste tasa turistikoa momentu honetan hiriburua hondietan behintzat leku guztietan ordaintzen dela, eta da gauza bat ez diona reperkutitzen hotela edo sektore hortako enpresariei, baizik eta turista berari, patzen dulako, ba, 0,50 euro bat, 2 euro gau bakoitzeko, ba, hotel batien hoteatik. Ni uste dela tresna bat maigainan on behar duna, adostu behar dana ere, eta beti jakin da, ez dela obligazioz aplikatzeko gauza bat udal guztietan, baizik eta horrela erabakitzen duten udaletan. Lanean jarraitu beharko litzateke oraindik ere kostaldeko eta barrualdeko turismoa orekatzeko? Bueno, ni pertsonalki baten bat etortzen danean ere etxea, barrukaldea oso gustora ikusten ditut, baina egia da ere, ba, kostaldea erakutsi bertzaiola. Gipuzkoa osoa berazgarria da, bizi gea lurralde batean izugarri polita eta erakusteko moukua, txoko asko ditu ruta normaletan ez daudenak, eta nik uste bai, orekatu inbiar dela, zatik oferta nola baite, askotan zentratzea hiru lau gauzetan. Eta horretik esaten nizun hasieran, ze eskeni nahi diogun turistei ere, ba, ez da behatu beharko dugu. Zer nik uste, sotak abai horre izaten dan bezala, eskaintzen diegula, eta astutzen zaizkigula, gaina gauzos importantia gure herriaren zako, eta da, zeintzu geha, nondi dato zen, zein da gure izaera, nola antolatze gehan, eta hor baude gauza asko, erakusteko eta turista asko etortzen diena, ba, ez dia ikusten, ba, muatzen dialako lau bauz gauza ikustea. Euskararen erabilerari buruz, soziolinguistika klusterrak emandako azken datuen erabera, Euskal Herrian Gipuzkoan egiten da euskara gehien, 130,6, baina azken 10 urteetako joera beheranzkoa da. Zer uste duzu egin daitekela hori iraultzeko, eta suposatzen dut gainera Gipuzkoan bertan ere, batokian tokiko ñabardurak aintzat hartu beharko direla, politika bat eta bakarra akaso ez dela balekoa toki guztietarako berdin? Hau pixkat igual lotuta horreko alderakin, ni uste, hau datu oso kezkagarria dira, oso kezkagarriak, ze herri gehienetan, ni uste Usurbil bakarri salbatzen dela, ba, beraka daindu, erabilera, eta hau izan beharko luke gai bat, ez da bai da politikotik at utzi, eta benetan danon artean zehozer adosteko. Ni uste, kompetentzi gehienak igual Eusko Jaurlaritzarenak izan da, Eusko Jaurlaritzan H. Bildu proposamenak asko inditu honi buruz, eta eskuntzan, eta doakotasunean, eta uta beste, baina egila da, bakuitza bere etxean ere, indezakela gauz asko, eta batza nagusitan ere proposamen asko inditugu, eta hemen ere badaukagu pena bat, eta da, aurreko legealdian osatu zan euskararen foroa, nun zeuden alderri politiko guztik, zeuden teknikariak, eta zeuden euskalgintzako eragileak. Eta hiru urte hauetan ez da bildu ere egin. Eta gu gusten dugu diala gai batzuk adostasuna bilatzeko eta donen artean bultzatzeko
euskera, eta gure kultura, eta gure izaera, eta gure nortasun azken finean, ba, funtzionatu beharko lukena. Orduan, bueno, horrelakoak aktibatu, eta saiatu adostasuna bilatzen leia politikoatik aparte. Ba, Juan Carlos Izagirre, onarte eskertzen dizugu, gure gonbidapena onartu izana, ondo izan. Bueno, eskarik asko zuei, eta horren arte bai. Eta ikusentzuleak berdin zuei ere, gaurko elkarrizketaren tartea gortuta, 15 egun barru, hementxe izango gaituzue berriz ere, toki eta ordu berean, ondo izan.